Kaixo, berriro beste ariketa bat proposatzen dizuet jarraitasunari buruzkoa. Kasu honetan parametro bat sartu dute ariketan. Eta galdera da zein izan behar da A parametroaren balorea funtzioa jarraia izateko. Orduan, esaten didate funtzioa jarraia dela, eta nik esan behar dudala zein den A parametroa, A hemen dago, funtzioa jarraia izateko. Bale. Bueno, lehenengo tartea da menos infinitotik bat punturaino, eta bigarren tartea da bat puntutik infinitoraino. Tarte guztietan, bi tarte hauetan, funtzioa jarraia izango da, eta berdin dit zein den A parametroaren balorea. Kasu honetan, lehenengo tartean zuzen bat izango dugu, eta bigarren tartean parabola bat izango dugu. Eta berdin dit zein den A parametroaren balorea, ze isa berbi daukadanez, funtzioa parabola bat izango da, eta parabola eta zuzen bat beti jarraiak izango dira. Orduan, ikasi behar dut zer gertatzen den jauzi puntuan, bat puntuan, eta jarraitasunaren definizioa erabiliko dut. A parametroarekin egingo dut, bale? Ze nire helburua da A kalkulatzea. Orduan, kalkulatzen dugu funtzioaren balorea bat puntuan. Ordezkatzen dut berdintasuna dagoen lekuan. Bat plus bat, bi. Bale, kalkulatzen dut limitea x bat punturaino hurbiltzen denean eskerretik. Orduan, ordezkatzen dut isa bat baino gutxiago denean. Orduan, lehenengo tartean, bat plus bat, bi. Kalkulatzen dut limitea isa bat punturaino hurbiltzen denean eskumatik. Isa bat baino handiagoa denean. Orduan, ordezkatzen dut eta isa jarri beharrean jartzen dut bat, bale? Ordezkatzen dut isa. Orduan, hau da, 3 minus A. Orduan, zein izan behar da A parametroaren balorea funtzioa jarraia izateko. Pues badakigu, 3 ebazpen hauek berdinak izan behar dira. Orduan, berdindu egingo dugu, jakiteko zein izan behar den A parametroaren balorea. Orduan, 2 izango da berdin 3 minus A. Osea, 2 minus 3 izango da minus A, minus bat izango da minus A, osea, A izango da bat. Total, A parametroaren balorea izan behar da bat, funtzioa jarraia izateko menos infinitotik infinitoraino. Osea, puntu guztietan funtzioa jarraia izateko A izan behar da bat. Bale? Eta behitu, bi tarte hauetan funtzioa beti jarraia izango da eta berdin da zein den A parametroaren balorea. Ze goian izango dut zuzen bat fijo eta behean izango dut zuzen bat, parabola bat parkatu fijo. Orduan, zuzen bat eta parabola bat beti dira jarraiak. Eta gero, bat puntuan definizioa erabili dut eta ordezkatu egin dut bat puntua lehenengo tartean eta bigarrenean. Eta gero berdinketa egin dut A ateratzeko. Orduan, A bat bada, funtzioa jarraia izango da. Venga, oso ondo, hurrengo bideoan beste ariketa bat eta parametroekin egingo dugu, oso importanteak direlako. Venga, eskerrik asko.